drogen erabilera sexualizatuaren eta chemsexaren artean zenolako desberdintasuna dago? Gaur chemsexari buruz hitz egitera gatoz. Chemsexa substantziak nahita erabiltzea da, batez ere gizonen artean sexu harremanak izateko, orduetatik egunetara iraun dezakeena. Fenomeno hau Estatu Batuetan hasi zen, eta 2000aren hasieran Europako iparraldera hedatu zen. Eta 2012-2013an Espainiar estatura iritsi zen. Baina drogen erabilera sexualizatuaren eta chemsexaren artean zenolako desberdintasuna dago? Chemsexak osagai kultural batzuk ditu, zu adierazteko modu bat. Eta idiosinkrasia, jerga, guzti hori gabe ezin dugu chemsexa ulertu. Kaku kultural horiek ez baditugu ulertzen, gaia bakarrik substantzian ardaztuko da. Eta sexualitatean ere ardaztu behar da. Erabiltzaileek erantzunean duten eginkizunaren balioa azpimarratu behar dugu. Eta ezin dugu estigma ahaztu. Sexuak tabu asko ditu, eta drogak eta sexuak elkartzen direnean, eziakintasun estanda bihurtzen da horri aurre egiteko. Orduan, horrek ere erabiltzaileari eragiten dio. Orduan pentsatzen du, zertarako sautuko dut beste pertsona baten denbora nire laguntzen. Eta nola sortzen da chemsex saio bat? Gure gizartea une honetan berehalakotasunean bizi denez, batez ere sare sozialen bidez jartzen dira harremanetan. Gizartearen bide berean doa guztia, harremanikideekin, gorputzen erakusleihoekin, eta estigma duen praktika denez, chemsexak berezko adierazpen moduak garatu ditu. Eta adierazpen modu hauek garatu ditu kanpoko eragileek ez ezagutzeko. Sare sozialekin ez da bakarrik hitzetara edo adierazpenatara mugatzen, emojietara ere estrapolatzen dira. Aktiboa edo pasiboa zaren jakiteko, aktiboa edo moldakorra, sustantzia motak, praktika motak. Eta zuk baltzen ekien zer den chemsexa?